aurrez hautzen inguruko ebaluazioa nola egin den, ebaluazio formatiboa nola egin den, eta feedbacka nola egin den baliabide digitalak erabilita aurkeztuko zaizue. Hortarako, zuekin pantaila partekatuko dut. Bezala, aurrez hautzak nortzeko galdetegi bat sortu da. Non ikasleei korreoz bidaltzen zaien eta beraiek erantzuten duten. Erantzuna hortatik, ikasleak non kokatzen diren gaiarekiko jakingo dugu. Non ondorengo jardueren nondik norakoak duitu daitezkeen eta beraien ezagutza zein den eta ezagutza partekatzeko aukera emango ligukeen. Behin erronka aurkeztuta, erronkan kontutan hartuko diren errubrikak aurkeztuko zaizkie. Non konpetentzia teknikoei dagokionean modulo bakoitzetik zein ikaskuntza emaitza eta lorpen adierazle jakin beharko dituzten eta ebaluatuak izango diren informatzen zaien. Hauek Teamsean eskegita. Errubrika guzti hauek estelean eginak daude. Non estela hauek beraiekin artean elkar lotuak dauden beste estela batean. Aipatu dutu bezala, zeharkako konpetentziak neurtzeko errubrika hau erronka guztietan errepikatuko da eta ahozko aurkezpena egiteko errubrika ere erronka guztietan ikusi ahal izango. Ikaslearen ebaluazioa nola ematen ari den ikusiko dugu. Ez kalifikazioa bakarrik, baizik eta nolako bilakaera izaten ari den. Hortarako notak estel honetan gordeak izaten dira, banakako lanei dagokionean, zeharkakoen kompetentzia eta ahozko aurkezpenari dagokien. Ikus daiteken bezala, erronka guztietan, ahozko aurkezpena eta zeharkako kompetentziak aurkituko ditugu. Non ikaslearen bilakaera hori ikus daiteke. Berdin ere, erronka honetan ahozkoa eta zeharkakoak ikus daitezkeen bezala bilakaera guzti hori ikusteko. Guzti hau feedback txantiloetan jasotzen dugu. Aipatu duen bezala taldeko feedbacka emango litzateke egindako lanaren inguruan eta baita ere banakako lanen inguruan. Honetaz gain, banakako feedback pertsonalak ere emango dira, bai gaitasun teknikoen inguruan eta bai zeharkakoen inguruan ere. Eta ondo egin dutena eta hobetu beharreko alderdiak zeintzuk diren planteatuko zaizkie. Feedback txantiloi hauetan ikasleek beraien ekarpenak ere jaso ahal izango dituzte. Eta ere, nola sentitzen diren eta erronkaren inguruan izan dituzten sentsazioak plasmatuko dira bertan. Hau, irakasle taldeak eskura izango du feedbacka ematen den momentuan irakasle guztiek idatzitakoa irakurri ahal izateko eta baita ere irakasle guztiek jaso ahal izateko ikasleak esandako hori.